Baserritar, zeate. Astiasu herri zentrotik 8 kilometrota dago zuen baserria. Senarremaztiak zeate. 8 seme-alaba, hazi dituzue, baina denak bizi dira baserritik, kanpoa. Azken aldin, geroz tamaizago entzu dituzue zuen seme-alabak zuei buruz hizketan. Batek baserria bizitzea joan lukela, besten batek baserria saldu eta zuentzat herrigunean etxeren bat bilatzea litzakela egokiena. Beste seme-alaba baten komentarioak dio zaintzaileren bat egokitzea ote den onena. Azken aldian, zuen seme-alabak zuen inguruan hizketan, zuen etorkizunari buruz hizketan, aidia. De repente andara bilkite, hitz gozo eta enbuste. De repente anaita eta amai, ze mimo eta ze lustre. Zartu erala hori bai baino, aizu ez aldezu uste. Gure inguruan ibili dira hainbat seme-alaba apaiz, euren sermoiak entzun ditugu bizi geran arte garaiz. Haiek entzun da estorbo gisa ere sentitu gera maiz, beraientzako ala naiz baino zuretzat ere ala alma. Esango dizut zu ere zabiltz nahiko pauso baldatuko. 80 urte pasa ditut nik zuk ama ere gertuko. Seme-alaben errukia oain nola ez dut gaizki hartuko. Leno lagundu izan balute ez gina nola zartuko. Somatzen dizut amorrua eta somatutzen dizut mina. 8 seme eta alaba hauek urteotan eragina. Inutiltzat jo gaituztelako, hortan baita bil jakina. Arrotza prejitu bat egiten ere ila ez dakina. Zortzi ume hazi ditugun, zu konturatu altzera. Aigaraiz joan izan bagina, ferira oiek saltzera. Oiek
zarrezko seaskan. Ta orainikan goguan dauzkat baratzertzian laprastan. Arrazoi dezu juntatzen gera igande guerdiko bazkan. Ontziak ere garbitzeko hor zaibait dauzkagu arraskan. Baino garbia ganadua da txukun asto belazea. Baratzan ere ibiltzen gera aurrea eta atzea. Seme alabak muturra jartzen horrek eman dit letxea. Ia ikutxan antzekoa da guretzat kaletxea. Hainbeste seme estudiante eta alaba teoriko. Beingurura ez dira aixa belaguan eroriko. Arrazoi dezun hortan kaliak egingo gaiunezito. Zortzi putriei esakidezu ardi jau ez dala hilko.